gurean txalo zaparra da Euskal Herri osoan besteak beste zakua banatu genuen. Aitor Joanes, hau pasuet! Sekulakoa, €6,27 zuen markagailuan laugarren eguna. Aitor Joanes, ze moduz? Jendeak zer dio? Ongi xamar, bai. Sinistu ezin da, ondio. Bueno, dirutza. Lehen baino lagun gehiago ditugu. Lehen baino lagun gehiago, Aitor. Agertzen di ez da? Eta denak onak. Bereziki azkeneko hauek, ez da? Primerakoak, bai. Onak eta gerestiak, bai. Bueno, badaukagu plana, dirua gastatzeko, bestak beste jatetxe dotore baten jan behar dugulako, eta Finlandia, Islandia edo Suediaragoa, soporretan. Guztet Islandiara gutxienez. Islandiara gutxienez. Hauetako garen ja, herritar kutxun izendatuta egongo zarete zuek, eh? Islandian igual akatuko gaitxu, eh? Hori, Euskaldun izateagaitik. Joan eta ikusi. Ondo, postu ginen, eta jendea zama postu dan bebai, bueno, zaku ikaragarria banatu dugulako, ongi etorri, bikote. Alboan, Jon eta Aitor, pozik, beste engatik, akaso. Bai, beste batik bai. Zuek miluzen aurrera egiteko aukera irabazi bai, baina orain zakuan ja dirurik ez dagoelako. Dena den animoz beteta? Bai. Edo? Bide batez, harreman honen ardatz nagusia, bueno, bita manatuko genuke, arrauna eta musika, ez da? Bai. Bueno, eta parrandale bai, pixkate. Hirugarren bat ere bai. Vale, Jon trekitilaria, Aitor elektrotxaranga batean, ari? Bai. Eta izena du? Elektrotxorongo. Elektrotxorongo. Ondo. Segulakoa. Iztiokoak maite ditugu, miluzen, ondo. Ongi etorrita animo, eh? Hanen horaz de moduz? Ondo. Pisukidiek. Bai. Hanen hora bizok edo beste baten bat bai pisuen? Beste pare bat dakau pizuan. Beste pare bat, nortzuti beste parie? Ondarrutarra eta mutrikuarra. Eta egongo dien miluza ikusten, zebek animatu zaretelako, zer egin duzu ezosketa etxien, norbat horren? Ez, besteak ez du nahi, orduan... Orduen, erreza izan da. Ez duela nahi, baina berak eramango lukeela zakua, eh? Bai. Seguru. Oso bizkorra antza. Oso azkarra, bai. Baina bakizu jendea etxean oso bizkorra dela, gero imarra etorri. Han ezer ikasten zu? Ikusentzun, are txabaletan. Nora zu? Nik lehen hezkuntza. Eta... Eskoriatzen. Bai, eta momentuz gustora, etxien, pisukide, miluzen eta ikasketekin eta. Momentuz bai. Ederto neskak, mila eskerretortzi horren, eh? Eskerrik asko. Zoragarri, eta zuek ere bildu pisukide guztiak telebista aurrean, miluze, astera doa! Osando, hasi egingo da, urte berri on guztioi, Aitor Joanes zuentzat urte berria azten daga. Zerotik hasi. Bai, zerotik hasi. Bazara zu, pentsateko urte berriarekin jau egingo dut, beste egingo dut. Gero egin ja beste kontua, baina... Aitor Joanes akuarekin jau egingo dut, beste egingo dut, bai, ez da? Oin baina zentroen behar, ea zerotik ez geran azten. Oin puntuak inbehitxu. Bueno, amasi €1.000 gaztetako nahizuz puntuek. Joanes marrajo bada, eh? Zea du, eh? Zetako nahizuz puntuek. Nor du azte pareak osatzera maira? Joztara, bai, venga. Bale, urte txinatarrak eta horoskopoak. Eta animaliak lotu beharko dira. Pare honetan, prest, guazen, denpora. 2023, Tigrea. 2020, Tigrea. Biakatx. 2022, Sugea. Kontuz? 2027, Tigrea, hori bai. Hartu leku, Joanes. Hogeita izan tigra, behitu ez duen esan. Bai, hori falta izegun. Dena den akatxak egiteagia inporta ere gutxixiago bezala, ez da? Ospatzen ari dira, beste patxada batekin zakua irabazteak hori duelako. 2020garrena arratoiaren urtea izan zen, 2021 aurrekoa idiarena, oparotasunaren urtean nolabait, 2022koa tigrea jaskik esan bezala, 23koa untxia, eta zortzia ona omen dakar, beraz animo denoi, 2022 sugerena, eta 2027 hauntzarena, zakua bai, baina markagailua orain, utxik! Txalorik ez, jendeak hartu duia. Bai, dirua daukate, bai, hemen inbidiak ere sortzen dira, ondo. Txaloak ez dira oparitzen hemen, kontuz. Jon Aitor, debekuekin egingo dugu jolas, ez dakizio zer debekatuko zenuketen? Gauza asko. Elekantxaranak? Ez, broma. Ez, nordu maira? Ni. Jone. Hartu leku Jone mesedez, debekuekin egingo dugu jolas, eta debekua eta lurraldea. Lotu beharko ditugu, azte pare honetan. Taula hortxe, denpora. Txiklea jatea. Ipar Korea. Kinderra rautzak. Amerikako estatu batuak. Galtzabakeroak. Turkmenistan. Biakatx. Taldean korrika egitea. Turkmenistan.
Kontuz. Kasinon jolastea. Ipar Korea. Hartu lekua mesedez, Jone. Ez dagoela gaur aparteko pozik markagailuetan, Errepasoa polita dau, ze benetan debekuak bitxiak dira. Taldean korrika egitea debekatuta dago Burundin, gobernuak ikusten zuelako taldean korrikari zen jendeak gobernuaren kontrako planaketa antolatzen ote zituen susmori zeukaten. Galtza bakeroak Ipar Korean daude debekatuta, mendebaldeko ikur direlakoan. Txiklea jatea Singapurren, kalea garbi mantentzeko eta playbacka egitea Turkmenistanen, han kantatu egin beharra dago, playbackik bat ere egin gabe, Kinder Arrauzak estatu batuetan umeak itoko diren beldur direlako, eta kasinoan jolastea Monakon, baldin eta Monakokoa bazara. Atzerritarri jokatu dezakete, Monakokoek ez zue jokatu duzue, eta dirurik edo punturik kasu honetan bat ere ez! Lastima! Zer debeku. Zer Normalian, debeku? Zer bueno, debeku? bai, gizonak izaten dieganera, debekoa jartze Bai, dituztenak, bai, horrela da mundua. Ane, nora, zeuen txandorain, pareak osatu behar ditugun ordu maira? Neu. Ane, hartu leku mesedez. Ezaera zar eta atxotitzak izango ditugu. Nora, eta animaliak bestaldien. Aipatzen diren animaliak lotu beharko ditugu. Kontzeptu hauekin, guazen, denpora. Okilla. Euria. Oioa. Abia. Txerria. Oska. Biakatx. Txakurra. Oska. Ondo. Mandoa. Ekaitza. Kontuz, Txoria. Abia. Kontuz. Txerria. Belarria. Zer da hau? Zorri. Ane. Txerri belarriekin okertu garelako nolabait, ontzat hartutakoak errepasatuko ditugu aurrena, edozein txoriri ederzaio bere abia, txoria eta abia noski, zakur zaunkaria nekez ozkaria, aladio esaera zarrak, okila kantetan euria atean, gondo osatu dituzue, eta falda daitezkigunak, oiloak hauts artean ekaitza duzu atean, ezkondutako urtea eta txerria hilako urtea onenak, ezkondutak eta txerria, eta astoak mandoari belarri luze. Eta zozoak beleari punturik bat ere ez? Zer da hau? Belarri luzeak ditugu, mil luzeak ditugu eta belarri prestak eta hobiziak bai. Baita ere, begira, eta orain, isilik proban, denok izango zarete, bueno, maitxora zoazen guztiak izango zarete belarri prest. Ados, isilik aritu beharko duzelako, gogoan izan. Euskaraldian jarraitzen dugula noski, jantzi txapa, eman txapa, eta segi horretan, norri izango da belarri prest? Ni. Zua, bai. Hau Aitor. Aitor, oso ondo leku hartuta, isilik proban, ea ba, lau kontzeptuak asmarazten ditugun. Demora. Bakeroak. Bikain. Bai. Janaria, jana, botaka, korroska da. Bai. Beste marrazkitxo bat. Zugea, Ai, ama. txorrota, ura. Apa, Ez ditugu komentariorik egin. Lastima. Zer da hori, Joanes? Ondo dau? Ondo ari da, Bai, mondejua, odolostea, txorizoa, Txorizoa, eso no. Vale. txorrota. Maia, baskaria, etxea, jatetxea, txikia, sukaldea, jangela. Bai. Angela! Oso ondo. Hartu lekuek. Aitor Joanes, oso ondo. Badago sinkronia bien artean. Hombre, punturik bat ere zaurrekoan eta orain puntuak biltzen hasitakoa, nada? Oso ondo, ba, Laura kasmatuta 80 puntu zuen merkagailura. Gain! Oso ondo. Jon eta Aitor, zuek ere sinkronia alde beharko zenukete, bikote zareten aldetik, ezta? Bide batez, ez dakit, txaranga batean, arraunean ari zinetela, nola sortu zen, txispa? Barrandan. Barrandan, bale, hirugarren afizioa aipatu duguta. Oso ondo, nork hartuko du lekua? Jonek. Jonek, oso ondo, rehabilitazioan lagun, mi luze. Ozen, oso ondo, bai, ari da hobeto, Probatik probara, orkazila ere hobeto daukata. Ea lauak zuzen ematen ditugun, denbora. Txoferra, kotxia, haundila, kamioia, traktoria, autobusa, karabana, autokarabana, Beiro? furgoneta, Vale.
Bekainak. Begizuluak. Oso ondo. Marrazki bat. Zer ikusten da, Aitor? Atia. Berriz hasita, Ione. Plastilina. Radiografia. Hanka, puska, eta ezurrak. Ione. Ekografia. Bai! Ekografia, bai. Buruan, txapela, koroia. Esan, Aitor? Gimnasiar... Erregina. Graduazioa! Idu, Txapela bebe, bota Oso du. Amerikarra, baina... Bai. Bai. Zei izan dako, ribetie. Zeran da, txapela. Ondo, 3, asmatuta oso. Birretie. 60 puntu. Bai, ez. Birretea? Bai. Birretea? Bale. Birretea buruan eta ibili munduan. Bide batez, furgonetak aipatu direlako hor, debekuetan. Furgonetak debekatzen hasiko bagina, Zeba? gehitxo ez ote dagoen. Euskal Herria nire kontra, barkatu. Jonek badauka, furgonetan nik egin dut. Bai, furgonetan ibiltzen zari, Bueno, bai. Arata ona. Noiz hemen Ondo. azte buru pasata hola, bai. Bai, ederra da, Bai. Jende gehitxo igual, furgonetarekin. Igual debekatu. Bueno, hortxe dago lege proposamena. Bestie. Han eta nora zuek furgonetarik ez oraindik? Ez ezta? Ez da beharrik ere. Ikasleak zareteta. Zuz ezeren beharrik, puntu batzuen beharra. Hori bai. bai. Hor joango da maitxora. Nora. Joango da, oso ondo. Hane, zuk bota, Bai. Proposamenak, bat ere beldurri gabe, egun ere, bidera zaitzak egun nola baitz. Antxe nora prest, kontzeptuak ere bai. Denbora. Tenisa, voleibola, txoferra, motxilia, maletia, edarixa, alkola, Hortxean, maletia, neberia, Ez. Ze ari da? edarixa, botatzen, edaten, Bai. Ea marratzen. hanka bat, kaltzetina, patata bat, tenedora, Ondo, pela patatasa, zer dari? Ze forma dauka horrek? borobila, Bueno, zer da? Zer da? patata bat, Ez? Beste zo zer? frutia, Aldatu? berdura bat, lora bat, margaritia, Antzekoa, bero. pedarra, Ai! Ondo? Kalabazina patatak zuritzekoarekin eta? Bai. Nik erabiltzen dut. Kalabazinarik entzeko azala. Azalak enduta. Bai, Nik botatzen dira azala ere, Bai. Bai. ondo. Bueno, ez zuritzeagatik askotan, bai. Ja, pitxerra bertan izan du landarea zen, lorea ez. Punturik ez onatzeko. Oh. Haren ora. Bueno, eta esaten dit, distantziatik Joanesek kalabazina azalarekin jan beharko nukeela. Jan daitekeela. Gero Daitekeela. erabaki. Baina ona dala. Bai, Ondo. Trukoren bat, Joanes, kalabazinarekin... jatia. Vale, oso truko vale, ona. ondo. Egin behar da kalabazina, Ondo. Itz eskutua. Nordu maira. Ni. Aitor, hartu leko mesedez. Eta puntu asko jokoan aurretik zoazte, alde handiak, ia aldeak handitzen diren. Guazten denpora. Gatza? Azukrea. Gorria? Himalaiako gatza. Paso. Ordaindu? Dirua. Bazkalostean? Kontua. Gehigarria? Propina. Oso Bikain. ondo. Umei? Papilla. Irakurri? Ipuña. Oso ondo. Sanferminak? Iruña. Korrika? Korrika. Mozoak. Ekitaldia? San Ferminak. Zortzietan? Entzirra. Vale. Bai. Ondo.
Aitorren alde gainera nik pista joko hori asko apreziatu dut, Gatza eta piperra, hori behar izaten duelako norberak, eta sukaldean ere oso baliagarriak biak. Entzierroa kosta zaigula, baina azkenean hori ere sartu da, eta 3 zuzen erantzun da, 60 puntu. Jone, Aitor zegoen txandan, ordu maira. Aitor hartu leko mesedez, hortxe, hitz eskutuak, ia bantailatxo hori, 3. taldarekiko handitzen den, aukera ona, guazen, denpora. Amonak, Birramona. ibiltzeko, Bastoia. Osondo. txoriak, Zirina. etxia, Abila. konfundu binez, paso. Paso. Animalia, Txakurra. ukuiluan, Txerrilla. umia, Txerrikumia. Osondo. paso. Abenduan, Gabonak. 28, Inuxentia. Oso ondo. paso. Getaian, Arrazoia. Hartu leko mesedez, Aitor, badator. Getaian arratoia daudelako, eta arratoiaren bueltan egan ibiltzen dira. Kaioak. Kaioak! Oso ondo. Baina kaioen pare, 3 hitz Itxan. Plazerra paso. Zergatik? Esan dute. Ah, Plazerra paso. Plazerra paso. Paso, lanera nator. Hori da, gaur mi luze. Hemen zentragai dezen, 3 zuzen erantzun da. 60 puntu. Zondo. Claro. Minus eta placer. Aldenduta daudelako. Claro. Oso logikoa guztia. Neskak puntuak behar ditugu. Bai. Anenora, ensaiatu zuien, eraren bateria da bestera? Bai. Hau bai. Bale, oso ondo, nordu maira. Nora, hartu leko mesedez. Pasan, Ane, Bai. ia eskarra egiten dugun, berbabi esamariketari dana. Venga, puntuak behar ditugu, neskak. Aupa, denpora. Paso. Semaforoak, Egorrixa, kotxeak, zebrabidia, gauza, garraioa, orokorra, ibilgailua, paso. Edan, alkola, patxarana, basua, bestea, kopa, Bale? ekonomia, dirua, sozietatea, burgesia, elkartea, bankua, handiago, paso. garbitzeko, Hartu leku nora, mesedez. trafikoan, otxe pilaketa batean ere geratu garelako ez aurrera eta ez atzera gertu ibili gara, baina azkenean, kopa, etxera ekarri duzu eta koparekin batera 20 puntu ere bai. Mira, Ondo. Enpresetan aditu da, zeralako zeu. ekonomian eta Ekonomia eta- analizia. Bueno, oraindik ez daukagu ez errera bakita markagailuak nola duten ikusiko dugu, aldeak daude, 140 puntu Iruña Elgoibarren, 120 puntu Betarian, Mutriku Zuzur nagusian 20 puntu. Eta tribuaren berbak katoz. Tribuaren berbak bereztiak izango dira, besteak beste. Euskadi Literatur saria jaso zuen 2021 Euskarazko atalean argiantza liburu zoragarri honek, eta liburutik atera ditugu panelak. Bai? Pello Lizarralde, idazlearen liburua protagonista gaur, eta lehenengo panela, Aitor. Lehenengo lekutik hasiko gara, badator, denpora. Jatorduetatik kanpo egiten den Jan Arina. Gandua. Jatorduetatik kanpo egiten den Jan Arina. Makotua. Jatorduetatik kanpo egiten den Jan Arina. talaka, Jatorduetatik kanpo egiten den Jan Arina. amena, Lainobera, Lanbroa, gandua, eskuaren barneko aldea. lorratza, Jatorduetatik kanpo egiten den Jan Arina. amena, Lainobera, Lanbroa, gandua, eskuaren barneko aldea. aurra, Konkortua, gakotua, makotua, oiloaren kantua edo oiua. karaka, Gauzek lurrean uzten duten seinalea. lorratza, Itz diario etengabea. talaka, Jon Gondek baientzatu du. Zuen zorionerako azkena ere sartu dela, beraz. Hau, bazuek. Taula guztia osatuta 100 puntu. Bale,
Nola aldatu diren gauzak demora gutxian, Argian zarekin jarraitzen dugu, txorikantekin irakurri nuen lasai irakurtzeko liburu da, Zoragarria, gomendagarria. Guazen, Jone Aitor, liburutik beste berba batzuk, hartu ditugu bigarren tablarako bebai. Denpora. Amildegia, sakana. Azpegia. Amildegia, sakana. Durundia. Hane? Amildegia, sakana. Troka. Burrumba. Urruma. Amildegia, sakana. Troka. Burrumba. Urruma. Aitor? Amildegia, sakana. Bai, troka, Burrumba. durundia, Usoen kantua edo iua. urruma, Lokarri zarrastaka eramaten den ibilgailua. zarea, Ameldigaia, sakana. Troka. Burrumba. Durundia. Usoen kantua edo iua. Urruma. Eta urrumaka lehiakide guztiak puntuak pilatu nahian usoen pare, azkenean Aitorrek eta Joanesek 30 puntu. Eta hirugarren taula, Pello Lizarralderen liburu zoragarritik bebai. Hane, nora, berdin duta, zabetu, honetan. Guazen, denpora. Pindarra, txinparta. Zirta. Heldu, eutxi. Marguldu. Pindarra, txinparta. Zirta. Heldu, eutxi. Aitu. Aitor? Pindarra, txinparta. zirta, Heldu, eutxi. oratu, Kolorea galdu. marguldu, Agortu, gastatu. aitu, Igurtzia. marruska, Utzi, jarri. berantetxi, Pindarra, txinparta. Zirta. Heldu, eutxi. Oratu. Kolorea galdu. Marguldu. Agortu, gastatu. Aitu. Igurtzia. Marruska eta jarri paratu. Eta erreodearen garrantzia sekulako atribuaren berbetan lau ondo emanda, Aitorrek eta Joanesek 40 puntu. Eta markagailuak nola dauden ikusiko dugu adi guztioi. 210 puntu Iruña Elgoibarra, Aitorrek eta Joanesek, 120 puntu Getarian, Jonek eta Aitorrek, eta Anek eta Norak Mutriku zuzuz nagusien, beste 120 puntu berdinketa daukagu. Badakizu, Jon eta Aitor, Ane eta Nora, nola funtzionatzen duen honek, bikoteka hariko gara, desenpatea egiten, galdera bat lehenbiziko bikoteari, zuzen erantzunez gero, bigarren bikoteak ere zuzen erantzunez gero aurrera goaz, biek kale egin aurrera goaz, batek erantzun, zuzen erantzun eta besteak kale egin, hortxe apurtuko litzateke berdinketa doz. Jon Aitor, esaera zaharraren arabera, alferrik nekatzea baino, zer da hobe? Lanik ezitia. Geldirik egon. Ane Nora. Zuen galdera, esaera zaharraren arabera, nolakoak dira orduak adiskide honekin? Labur. Laburrak, motzak, oso ondo, zuzena. Eta laburra, desenpatea bera ere, Jon eta Aitor, honen bestez, desenpatea eginda, burututa, zuen ibilbidea ere bukatu delako milu zen, pozik? Bai, guztua. Egia da, ibilbide laburra ona egin duzuela, falta izan zaigu, diru pixka bat irabaztea aukeran, Bai. hemendik aurrera jarraitu beharko dugu arraunean, musikan, eta... Bueno, eta esperientzia. Nik parrandan esan da. Lehenera ipatu dutelako. Eta miluzeko esperientziarekin etxera, asko dela hori. Bai. Zugustara gongaran, Jon Aitor zuek ezagututa. Eskerrik asko! Esker, bezala. Ilaski, ez dakizu sekula, aritzen zaren bizitzaren alde basatira salto egina, nolabait? Lurri dentzuten, esate baterako? Hey, Zu? on the wild side. Zu? Nire bai, esaterako monologoetan irakasleekin sartzen azten naizenen eta Ja. alde basatia, Ja. oso polita, Baina egia irakaslei aldi beren aitortza bat egingo dira dela. Euskara irakaslei bereziki, aditz trinkoak irakasterako eta beraiek ere egite dutelako salto alde basatira. Twitterren ikusi dugu, Ororostrom erabiltzaileak, Santi Leonek alegia, aipatzen duela batzuetan klasean zeneritzokete erraten du. Zeneritzokete erratea da, bizitzaren alde basatian aritzea zalantzari gabe, zaldi eroak egin du ilustrazioa gainera, beraz, beho nahiela biei, eta
Segi dezatela bizitzaren alde basati horretan. Egin dizu, tira bat, saldieroak? Txioren batekin? Ez da, zuri bai, inondik ere? Galderi da, egin dizu? Uste dut. Egin dizu lariak sakelizotegaz tira bat? Ilazkiri bai, txalo, bero bat! Ez dut esan! Hori da galdera. Oraindik asko daukazula bizitzeko. Vale. Nahi duzuenean? Vale. Eta nahi dut, hortxe joan da? Niri bai. Venga. Arro egoteko moduko dalako. Zeratik hasiko gara, oso ondo. Aitor Joanez, etzareten ekatzen gurekin egoten Nola, nikusten. ba? Ez, zakuak eta irabazi hemen jarraitzen dugu. Eta anetan ora, posik, empatea harrituta. apurtu dugu desenpatetik bizitik aterata, hau paneskak, bigarren fasera zelikatu zarete. Ea ba, sokatirarako soka lutzatzen hasita, definizioen txanda, Aitor eta Joanez, biok prest, denbora. Bikingoen jatorria. Skandinavia. Bai, lurrazaleko sakonuneetan pilatzen den ur multzoa. Ur multzoa edo... Uz hasita... Urepela. Urmaela zen. Autobusean eserita eztoanak eskertzen du. Autobusean. Zuti joateko. Ezinbestekoa. Ai, Heldulekua. Liburu bateko gai bakoitzaren orrialdea adierazten duen zerrenda. Aukibidea. Oso ondo. Gizonezkoen esterilizazio neurria. Hor dauzkazu letrak, Vasektomia. Bai. Egia dirudienaren kontrako ideia. Fantasia. Baina pez hasita. Paradoxa. Paradoxa. Aitor Joanez, zer berotzen azteko, karo desenpatean begira egon dieta ostuta dauz gure mutilek. 30 puntu! Hori da! Aneta, Nora, zuek pozik, ez da? Bai. Etxean ginen eta batean hemen jarraitzen dugu. Fenomeno, ba hemen jarraitzen dugunez gero, guazen puntua pilatzen aztera, Anerentzat aurrena, Norarentzat urrengoa. Ados, ea ba, denbora. Abez batzetako kideen instrumentu naturala. Trompa. Abez batzetan. Instrumentua. Abez batzetan. Zein da instrumentua? Ahotsa. Eskuko bat muturrekin azal zati bat estutzean sortzen dena. Esku muturrekin? Atz muturrekin azal zati bat estututa. Esku muturra, esku mira, esku mara. Atximurra zen. Botika baten ordez ematen den sustantzia ez eraginkorra. Pastilla, ez. Bat ere badu hor. Ez da botika baten ordez ematen da. Efektu bat du. Placeboa da. Menuko lehen plateren zerrendatik harinena. Entsalada. Entsalada, oso ondo. Norbaitek norbaiti eragindako ondamena. Kaltea. Bueno. Abez bat zapurua. Begira. Zerin artean nik banekena, unik bestea. Bakarra, neska, 10 puntu. Arba. Eroglifikoak datoz. Entxalada joan da, seguru gaur be. Bai. Bai, Hombre. beti, bazara sale. Tarteka guztien zen zaintzea. Ondo. Gero tarteka ez zaintzea ere bai, orain Ondo. zaintze fasean dago. Oso ondo. Mutilek eroglifikoak, ondo. Badaukazu gogorik puntuak biltzeko? Beharko. Egin beharko dugu zer bestela sokatirerako ez edo barik edatuko Nola da? gara. Denak etxera? Eroglifikoak, Aitor Joanez, hau pazuek, lehenengoa badator denpora. Zenbat Azkena. horren egin du? Azkena. Ale! Ondo, polito jarri nahi genuen hor letra ezberdinak, Bai, ez da? baina azkena irakurtzea besterik ez zegoen. Eta Oso Joanez ondo. asmatzen lehena. Oso bizkorre, Alaba da. Oso ondo. Alabedi. Zer daukazu, Ez dakit? Telepatia. Zeuen bakarrik bezarrek, beste batzuk begire. Ondo? Ondo? Olariaga honekin zinta bat egin. Bale. Bigarren eroglifikue. Denpora. Erroketaren emaitza zein da? Eun. Eakun. Eun. Eun baderantzunen zati? Eun. Eunek. Bosteun. Bosteun bai.
Bosteun. Osan do. Ederto, gogoratzen dituzu erroketak. Errokarratuek. Errexak. Errexak. Bai, Baina za. gogoratzen zuz? Bai. Benetan, Joane? Bale, osan do. Hirugarren hieroglifikoa. Guazen denpora. Eskola nahastu zait. Zigela, zigarroa, gela. Kela, erregela. Erregela, osan do. Oiku erretzen eta gela bat behian, erregela, nahastu zait. Joan ezek uste du bazekila, baina esan du, Aitorak ere. Parte harda. Azma ez dala, ez da? Alaba da, ez da? Alaba da. 80 puntu zu, ez da? Ondo! Arrotu barik, danok, Hemen lehiera bat, ozeta. Hombre, zalantzari gabe, Hanen ora, erakutsi. Erakutsi zema puntu biltzeko kapasa garan hieroglifikoetan. Etxetik onak zarete? Bueno. Batek ez, bueno besteak ondo. ez. Eskara etxetik onak, i hemen sorta daukagun orduen. Osan do, lehenengo hieroglifikoa denpora. Zer egin du atletak? A ber, zer ikusten da? Itxasontzi, Itxasontzi ez? Mari. A ber, behien? Zer da hori? Mautxa, mautxai. Mira, zakit? Irakurten hasiko gara eta hola lagundu aldu be bai. Itxasontzi ez, hemen, arka bat zen. Marka, hautsa, betai. Marka utzi? Marka hautsi. Marka hautsi. Zer egin du atletak? Marka hautsi. Zarete, no eren oso fanak ez. Ez. Marka hori eta ez. Utxik ez daukazue etxien, zuek. Zuen pixuan oso ondo garbituta dago, ezta? Bai. Karo, hautsa, zer da hori? Esan honorak zer da hori? Hautsa, guk ez daukagu etxien. Guk ez. Ondo. Bigarren hieroglifiko neskak. Guazen, denpora. Aizpak izugarri. Gustoko ditu? Pikuak. Bai. Oso ondo. Pi, matematikako zeinua eta ku asko. Pikua. Ez da pikua. Ikue. Pikua? Ikue. Jatekoa pikua? Vale, vale. Hau da, asmatu da, ere. Hemen, Bueno, datu biografikoat, nire aizpak oso gustoko ditu pikuak. Eta zuk? 0. Niri ere... 0. Bai. Joanes bai, zalea? Zalea ez, baina, bueno. Ja. Fruta bere momentuan doanean, gustora jatea. Eta pikuen mermeladieta, eta ezin dut. Bai, eta gure aizpak bitu. Nora ere zalea amorratu ez da izango? Ez dut uste. Ez, ez da? Ondo. Bueno, asmatu duzu, horre balio du. Venga, hirugarren hieroglifikoa dator. Denpora. Laurok gabiltza, Haren bila. haren bila Han bila. baderantzunaren zati. Agorriaren bila. Zer ikusten du? Zein? Poltsaren. Ze poltsa? Diruaren bila. Ze poltsa? Zakuaren bila. Bai! Bai! Claro! Non gauz ba, jolaz egitera gatoz. Zakua eta haren bila. Zakuaren bila hemen danok. Oso ondo! Nora galere, bi asmatu ditu eta biekin ez dago konforme dena, ere? Zuek, etorri zarete, zakuaren bila zabizaten? bigarrena bai. Ez, osea, ongi pasatzera en sí, Ah, bueno, ba... Zakua bigarreneko. Eta zakua... Aurrena ondo pasa, eta gero zakua balego, oso ondo. 60 puntu, bikain. Zu, zaren dugula, gomen, zakuaren bila, batzuk etortzen dira, ondo pasatzera, besterik gabe. Esaldi bihurrietan, ondo pasatzea ez da erraza, Ez da, ez. Zestu basunak, ea lauak osatzen ditugun, Aitor eta Joanes, erne biok, guazen, demora. Itzordua, Ez? itxaron, Ez? izan, Ez? asko, Ez? behar, Ez? Itxaron, Ez? eta ez. Ez? Izaten, Ez? dio, asko, Ez? Bat falta Naiz. zaizu? Naiz eta. Naiz eta. Itzordua izan. Ez, naiz eta. itxaron, Naiz naiz eta. eta asko itxaron Ez, itzordua naiz eta. horretik. Ah, Naiz eta aurretik. Asko itxaron itzordua. Zentzua zeukan guztiak, baina gure ordena behar dugu. zaratzari gabe. Ados? Bokalekin hobeto, igual? Ez. Ez? Aberaztu direnetik, parkatu. Bai, ez da? Aberaztu direnetik, Eta bateko zer gobera. gertatu da hemen? Claro. Aitor Joanes, zuek lehen, egiten zenuten alegina, bai, Bai. orain ja... Bagabiz. Ah, bale. bai. Barkatu. Zakua irabazi. Zintzoa onak, ez. Hasiera onak. Zakua irabazi duzenetik, burua joan zaizu. Bai, aberaztu direnetik. Lehen, pasilloan ere, kaso eginez, agurta! Zin da hori. Nor da hori? Ea, ba! Bokale jarriko zaituzet ez zeuen lekuan. Bigarren esaldia bat hor, denbora. Azkenaldian, Azkenaldian, baldintza txarrak direla direla medio. txarrak direla medio.
Kampainan. Kanpaina batzuk, Ez da kan, kon... Kin. kon, Kanpinean. kon, Konpainia batzuk, Konpainia batzuk. batzuek garbi, batzuk, Egiten dute. ez, Gerat. geta erre segidan, greba egin dute. Sartu da. Ez da sartu. Greba egin dute, ez da sartu. Joan ezek uste du John Gong soborna daitekela. Ea hurrengoa, Biofrest, denbora. Gertakizun, Ez, garrantzi, ez, mila, ez, Garrantzi mila, handikoak 2000. historian. eta bateko eta bateko. gertakizun historikoan garrantzi handikoak izan handikoak ziren. izan ziren. Bale! Oso ondo! Eta joan esatzetik horrela. Oso ondo. No, Arrasto osona. ea ba, beste arrasto bat ere behar zenukete, Laugarrenaren bila, denbora. Batzuengan, baldar, Batzuengan, Beldurra. beldur, Handitzen. handia, Sartzen Sartzen bada. ez da sar, sortzen Sortzen bada. badu ere, badu ere, Berme. berme, Handieneko garraioa da. garraioa da, Hau oso ona. pasuek! Wow. Oso ondo, eta minutako pistak zoragarriak. 2 puntu, Aitor eta Joanes. 2001ko gertakizun historikoan garrantzi handikoak izan ziren, batzuengan beldur handia sortzen badu ere, berme handieneko garraioa da. Zein? Hegazkina. Hegazkina, ikus dezagun. Oso ondo! Eta komodina eskuratu duzu. Aitor Joanes. Eta, juizu ginen, Aitor? Zuk esan bertzen nuelako? Ambulantzia. Ambulantzia. Zatut 2021 zela eta pandemia eta... Ah, ja. Bueno, komodina, hortxe dagoela. Han eta nora. Ikusi duzu, puntu batzuk lortu, komodina ere bai. Ondo pasatzera etorri gara, baina puntu batzuk pilatzera ere bai. Bai. Ados? Ea esaldi birrekin zer moduz. Bat, horle mizikoa. Denbora. Eskopeta, Ez. tiro, Beste bat. modukoa, Beste bat. baten, Beste bat. Ez da Ez da. eskopeta. Eskopeta. tiro, Baten, Ez da eskopeta. baten, Ez da eskopeta. modukoa, Ez da eskopeta. baina, tiro, Ez da eskopeta. baten, bat. Ez da eskopeta bat. Ez da eskopeta bat, baina... Bla, bla. Egon hor daude denak, Kontua da, denak aipatzea, ea ordenean jartzen ditugun. Eta bokalen bilagoaz orain, bigarren esaldia. Denbora. Pertsonok ere presio Pertsonak ere handia presio izaten handia dugu. izaten dugu. maiz, Maiz, baina, baina, Hau, hau, bat, ez da ba, beti, beti. dago, Dago, porrospean, ez da pro, perspektib... ez pertso, da peta erresegidan. Nola? pertsopean. Presiopean. Esan duzu, presiopean. Gure lehiak edipe, bai, Bo, zalantzari gabe. Presiopean. Eta aurkezleak ere, bai. Bueno, ni orainez, Ah, adibidez. publikoa, presiopean zaudete? Orainez. Pues ez da. Ba, lasai, ondo. Egon zarete gaur momenturen batean presiopean zuek? Ez. Hau, elasai bizi, Lasai. da. Urretxin horra, ikazta. Venga, ba! Azterketak datozenean orduan egon zarete presiopean. Eta joango naiz ni txalo jotzera orduan. Bitartean, beste saldi baten bilagoaz. Biak prest, denbora. Bueltan, Ez, Baten, ez, Botilla. mai baten, beste bat, botilla, beste bat. Forma? Beste bat. ez da, Ez da, mai baten, mai baten. forma, Ez da mai Bueltan. baten. Bai, bueltan. Bueltan, egoten, egoten, baina, botilla forma du. botilla. Baten forma du. Baten forma Vale, du, vale, vale, bai. vale. Oso ondo, neska. Vale, no, vale. No, Erto. ba. Aurrekoa pista modura ere balia genezake, hau osorik lortu dugu, ea laugarren ere borobiltzen dugun, bai? Zen, denbora. raikin, Aurretik bokal bat, harrikun, ez da A, herrikoen, Erriki, Irakurri. guztie, erreta gero bokal bat, erre bakarra, errukien, errukien, erraiki, era, Eraikin. Irakurri. Eraikin guztietan. Bueno, bat. Zeo zer. 30 puntu. Han eta nora, arrastoak dio. Ez da agian arrastorik onena, baina honela dio. Ez da mai baten bueltan egoten, baina botila baten forma du. Zeri buruz ari gara, zati oso onak entzun ditugu. Beste arrastoetatik bai. Zer dan eskak, ikusi egin behar dugu? eske bitan gaude. Venga bat, bota? lampara, Lampara.
Ikus dezagun? Ez. Zuhiltzailgailu estintore bat. Presiopean dagoela eraikin guztietan egon behar da larrialdi, bla bla. Komodimarik geratu gara. Eta presiopean, orain, ze sokatirara joan atarian, Aitorrek eta Joanesek 180 puntu. Eta komodina, Anek eta Norak 100 puntu. Oso puntu gutxi ditugu hemen dantzan jartzeko. Ia ze gertatzen den sokatiran. Berehala ikusiko dugu, neskakin hasiko da. Sokatirara goaz. Ane Nora, azteko prest? Erantzuten? Benga, guazen, denpora. Zein euskal musika talderen abestia da Iñaki Zeurrundago Kamerun? Urtz. Zarama, zein da Kanarietako uharterik txikiena? La Gomera. Hierro, zein da Zuberoako Larraine udalerrian dagoen zubi eskegi ezagunaren izena? Oltzarte. Zein ikurren bidez adierazten dira jakinarazpenak Twitterren? Hashtag, traola. Kanpaia, ze jartzen zaie zaldiei apatxetan babesgarri gisa? Herradura. Bai, ferrak. Bale. Boa. Puntu bakarra daukazu orain. Ez dugu askotan ikusi irudi hau, hasi berritan gainera. Aitorrek eta Joanesek 269 puntu. 87 segundo aurretik eta komodina ere bai. Mutilek, denpora. Zein lurraldetan dago Justinana? Nafarroan. Osondo. Ane Nora, denpora. Nor da Sukal Herrian saioko aurkezlea? Carlos Arguiñano. Joseba Arguiñano. Uztailaren zein egunetan izaten da txupinazoa Iruñean? Sei. Zer? Uztailak sei. Bale. Zantzun osa behar dugulako noski. Eta punturik gabe jarraitzen dugu. Hala dagoelako sokatira gaur. Erabat iraulita momentuz. Ikusiko dugu, demorak aurrera eginala ze gertatzen den. Guazen mutilek, denpora. Andaluziako zein talde entrenatu zuen Julen Lopetegik? Sevilla. Sevilla, osondo. Ane Nora, denpora. Amaitu esara zaharra, bat eman eta bi? Kendu. Hartu. Urdin eta gorriaz gain, zein beste kolore du Errusiako banderak? Zurixa. Osondo. Aitor Joanes, zeuen txanda, denpora. Nola du izena Gari, abeslariak? Garikoitz. Iñaki, zein herrialdetako kolonia izan zen Jamaika? Erresuma Batua. Osondo. Iñaki Garita ona India. Momentuz, oker erantzun zuen galdera bakarra gainera. Eta markagailuan nabari da hori. Norak eta Anek punturik gabe jarraitze dutelako oraindik. Eutxi puntua izan behar honen. Ez utzi sokari gehi aldentzen, sikiera. Guazen neskak, denpora. Zenbat silaba deitu katramilatuta hitzak? Sei. Sei. Aitor Joanes, zeuen txanda, denpora. Nola du izena Estatu Batuetako presidente ordeak? Kamala Harris. Kamala Harris. Kamala. Zein lurraldetan dago Gordexola? Bizkaia. Osondo. Urbildu gara, Kamala Harris. Zazuk ere ondo gordeta komodeina, erabiltzeko dagoena, oraindik ere 23 segundo falta dira. Anetan ora, 21 puntu markagailuan, eutxi puntu Neskak, denpora. Nola du izena bertsolaritza ardatz duen EITB-ko saioak? Dibazuek. Itzetik hortzera. Bermeo Getaria eta Endaiako armarrietan zein animalia ikus dezakegu? Lehoia. Balea, Alemaniako zein taldeko entrenatzailea da Xabi Alonso? Munich. Bayer Leverkusen, Berbaserka jokoan. Hau! Soka laburra zelako, baina bere laburrean eta bat beste aldera egin du, Aitor eta Joanesen aldera, demora bukatu denerako. Zakua irabazia duen bikoteak bermetan 80 puntu, Anek eta Norak punturik bat ere ez. Ane Nora, baina irribarre handi bat, bai, horrek zezen nahi du sokatira, superdibertigarria ez. Zikira barre egin, ez da? Bai, hori gutxi. Trebatzeko, margen pixka bat badaukagu oraindik ere, Bai. beste minutu batera etortzeko aukera ere, bai? Hau, baneskak, korporate!
Eta zer da hau? Ez direla asetzen. Segula ez dela nahiko Aitor eta Joanesentzat, gaur ere sokatiran, segulako egurra eman da gainera. 280 puntu irabazi duzu, orain arte daukazuen diruari gehituta, badakizu ez emaden hori? Ez, Jakin nahi? Esan. ez dakinik. 16.807 euro. Buah, ez da berriketa. Eta zaku berri bat abian jarrita gaur jokoan ditugu 520 euro. Barkatu, ondo entzun dut, 16.800 euro dituzue, Aitor eta Joanes, bai? Eta indarrak, beste final baterako? Bai. Bai, Bai, bagoazten jaun Andreok, zakuaren bila. Aitor Joanes, gaurko eremuak. Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa, Erdi Arora egingo dugu atzera. Nafarroako erresuma garaiko gazteluak bisitatuko ditugu. Euskal Herriko mendi tontor askotan gaztelu eta gotorlekuak zauden Erdi Aroan, defentsa lerro moduko bat osatuz, batzuen arrastoak badaude, beste batzuk berreskuratu egin dira, beste batzuk dokumentuetan soilik agertzen dira, eta ea, ongi kokatzen ditugun. Ondoren azalduko den gaztelu bakoitza zer herrialdetan den, asmatu beharko dugu, Beloaga. Aga bukara horrengatik igual Bizkaia. Nafarroan. Igual, ez dakit. bai, baina. Ez dakat. Ez zerrazateko. Bizkaian jarri dugu. Aitzorrotz. Ez dut entzuna. Igual bai. Edo igual ez, baina... Venga. Gipuzkoan. Gerga. Euskal. Bizkaia. Bai. Zenak esatiz. Bai, zenak esaten ditu. Bizkaia, jarri dugu. Amaiur. Nafarroan. Malmasin. Bai. Gipuzkoa o Bizkaia. Zuk esan. Duda. Zizara hor. Dietan. Duda. Ba... Tunela. Bien artean, justu ez. Bai, zen artean igual. Gipuzkoa. Bai, Gipuzkoa. Zai. Ibero. Nafarroan. Bai, bai. Nafarroan jarri dugu. Ripolita. Irurita. Nafarroan. Bai, bai. Nafarroan. Zemuz? Nafarroakoak ongi. Besteak... Euskalo. Bai. Bueno, ongi. Ongi moldatu gara, gero... Bueno, bai. Nafarroko kongi, esaten ditu Aitorrek. Amaiur gaztelua Nafarroan dago? Ibero? Irurita? Bai. Aipamen bat hori bai, Ibero, leku polita dela esan duzuelako, Leitzan dago, Leitzako lurretan gaztelua. Goizu eta herritik hurbil. Txatut herria. Ah, bueno. Bai, bai. Bostongarren urteurrena, gogoratu, Amaiurren Eta Bizkaia. gaztelua, erori izeneko Bostongarren urteurrena. Hola izola. Bai, hor mugan. Aitzorrotz, Gipuzkoan, jarri dugu. Zuzena da? Bai. Eskoriatzako gaztelua, Aitzorrotz. Trukakia dator. Eragineko dugu trukakia bai edo ez? Ez que itxutxuena dutuko genuke bestela, gana hori, ez dakit, ikutziko nuke lehen zorte eman dugulako, baina... Almazen igual Bizkaia. Bai, Bai, venga, ala. Ala dos. Malmasin. Zer? Bizkaiara. Balmasein aldatu egingo dugu eta Bizkaian jarriko dugu. Balmasin Bizkaian jarri dugu.
Ba, ikusi egingo dugu. Malmasin gaztelua kasu honetan. Bizkaian. Bada. Bai. Arrigorriagan dago. Arrigorriaga pasatuta, Gasteizti zatoz Arrigorriaga pasatu, eta Bilborako sarrera hori, Malmasin gotunela. Orduan pasatu nahi zen. Oso ondo, pasatu zara, Aitor hori. Bizkaian, oso ondo. Azkenean pasa. Beloaga eta gerga ba hurbiltzen ari gara, Beste sakutsua txarto ez. Bueno, Ondo? Beloaga zergaiti Bizkaian, esate baterako? dakit, aga bukaera hori, baina euskaloa. Beloaga Bizkaian zuzena da? Oi hartzunen dago gerga herri berri, Nafarroa. Lastima! Sekulago alizatek dago, bigarren zakua bere jarraian ematea. Baina oso ondo. Argi da garbi, Aitor eta Joanes, Miluzeko gazteluan, jaun eta jabe, 11.000 euro pilatuta dagoeneko. Gotorleku hartuta dagoeneko gure bikotea bikain. Eskerrik asko zuek horregotiarren